Bueno, ba, ongi etorri dan hori zine bilerako bigarren proiekzio egun honetako, ba, proiekzioen osteko solasaldi tarte honetara. Aurkezpenetan eta esan dugun modura, bueno, aurtengoa ekitaldi edo edizio oso berezia da, ez dugu zertan azaldu zergatik, baina, bueno, zine bileraren antolaketari dagokionez, ba, bai, azken hilabetetako erabakia izan behar izan zala, ba, bueno, zinaretotik, legitioko ikusgarri zinaretotik atera, eta online, ez da, sarean festivala antolatzea. Eta, pixka bat, egileekin aipatzen egon naizena lehen aurretik, konektatu garenean guztiok, ba, bueno, honek abantaila batzuk edo leio berri batzuk ireki deuskuzala, ez da? Orain arte zine aretoan batzen ginen publiko mugatu hori baino, ba, Euskal Herria zein Euskal Herritik kanpo, ba, gure egileen filmak ikusteko aukera, ba, bueno, ahalbidetu digu egoera berezionek, eta, bueno, espero etxetik pelikulak ikusten zaudetenok, ba, bueno, asko disfrutatzeko aukera eukitzen ari zaletela. Gurekin dauzkagu pantailan ikusten dozuez, ba, gaur aurkeztu diren pelikuletako zuzendariak. Nik neukemen, a ber, segundu bat, bai, Paul bai hor ikusten do, dano gauz. Orduan, bueno, daukagu alde batetik Ander Iriarte, Emarri filmaren egilea, haupa Ander. Kitzau, bai. Ekain Albite. Zemuz, izkiaren egiak. Beñat eta Leire, ikara pelikularen egiak baita, hor bizak, bizak zuzendu da gainera pelikula. Hai. Koldo, bueno, bakarrik daukagu momentu honetan pantalla, baina Maria Elortzarekin batera Quebrantos pelikularen egilea. Arratzaldeon. Eta azkenik ba Paul Urkijo, Dardar pelikularen egilea. Arratzaldeon, Paul. Apa. Bueno, ba hasiko gara solasalditxo honekin, ba hori esandakoa, ez? 20, 25 bat minutu euskagu ba zuen pelikulei buruz hitz egiteko eta bueno, nahiko neuke baita ba bueno, egoera berri honetan eta online festival bat guk beintzat lehenengo aldiz egiten dugunean ba zuentzako ere ba zelako esperientzia izaten ari dan pixka bat kontatzea, ezta? Ba sarean egiten ari dan festival bat dela kontutan hartuta. Beraz, bueno, nahi bauzu pelikulak gaur proiektatu diren ordenean joango gara eta beraz, Ander, ba zeurekin hasiko gara, ikusi dugu Emarri dokumentala eta bueno, ni neu hasi nintzanean Emarri ikusten hasieran pixka deskolokatuta harrapatzen zaitu pelikulak, arrobi bateko irudiak eta harriari buruzko alako gogoeta filosofiko batzuk eta hasten dira, baina gero ja zuzenean ja ikuslea bideratzen da eta ikusten dugu ba bueno, giza probetan edo harri tiraketa herri kirol horretan aritzen dan ba emakume talde bati buruzko dokumentala dela, ezta? Zelan sortzen da bueno, proiektu hau? Eta batez ben niri interesgarri iruditu zaidana, testigantza dokumental batetik badauka, baina ez tozu kamara izlari hoien aurrean jarri eta euren hitzak nola esaten dituzten grabatzeko ba, ohitura hori hartu, eta euren eguneroko irudiekin ilustratu dozu, ba, eurak esaten dituzten hitz horiek, ez da? Bai, bueno, nik lehenengo aldia Barcelona egon nintzen denbora asko, eta aspaldi bueltatu gabe dira, eta bueltatu nintzen, eta nuen ezartzen hau beti animaliekin identifikatzen nuen zerbait zan, ez, argi batek tiratzea, eta egun bat honik usin dituen, ba, neska hueko argi batek tiratzen, eta irudia irutzen indartsua, basatia, eta ederra, eta gertu zitzaidan hor grabatua. Eta demoraekin ikusi dituen askotan entrenatzen zutela, eta hori du nintzen eta galetu nien ea bazaukaten kontatzea zerretik egiten zuten, eta zein izan zen sorpresa, ez zela bakarrikan neska batzuk arri batzuk dira tiratzen, baizik eta bazaukatela filosofia oso bat bere hartzean. Piskat iesi nuen zuk esan duzuna, ez, talkin entrevista horitatikan, eta nik proposatu nien, bueno, solaz moduko bat, ez, berai jarraitu nien, eta grabatu nituen zuri bila bat, demora asko beraiekin paseaz, eta esplikatu ziren izena nondik zetorren.
Eta hortik aurrea ba saiatu ginen nolabait joko bat bezala egiten, zen eta nik egiten nien elkarrizketa bat lehenengo galderazko destensatzeko audio bakanik grabatuz eta gero ja kontzeptuak bota. Bai harria, bai er, bai mea, eta bueno, horrazten zidan ba behaiek dibagatzen eta kolaz bat bezala, zeren behaiek unidade kolektibo bat bezala dira. Ordu nik ere dokumentalen nuen persona batean hobesen jarri nahi, bezik eta emarri unidade kolektibo bat bezala sortu. Eta joko bat bezala, laurra justa dauzka 12 minutu, plazak bezala denbora justua da, 1 minutu, 1 minutu, pero bueno, teoria horren inguruan, saiatu nintza pixka bat, base teoriko bat bezala sortzen. Mm-hmm. Ederto, bueno, landuko dugu pixka gehiago ontxe, ikusiko dugu, bakoitzaren pelikulak nondik doazen. Koldo, zurekin noia orain, Quebrantos, hor gaztelaniazko titulua hasiera baten ikusten dugu ez, euskal zine bileran bakigu euskerazko pelikulak dira aurkezten direnak, baina ja pelikula ba hasten da momentutik entzuten dugu ez, hor emakume baten testigantza, eta bueno, ba Mariak eta zuk egin dozuena kasu honetan ere, gainera irratiko testigantza bat da, bere audioa bera kontatzen, bere bizipenak entzuten dugu, baina gero, ba, denetariko irudiekin ilustratu dituzu, ez da, pixka bat, ba, hitz horiek. Esango neuke hasiera baten igual, bueno, ba, pelikuletako, ez, artxibo irudiak eta erabilita, eta, bueno, kaleetako, gauetako, ez, ba, gure parke eta inguruetako lekuekin pixka bat, girotziarekin hasten dela, baina gero, askotan zineman esaten da, ez, pelikula beldurrezko edo dramatikoetan, pantailan ez dagoena edo ikusten estenak ematen duela beldur gehiago, ezta? Ze ikusleak bere buruan imaginatzen dau, ze gertatzen egon aldan ikusi esarren, baina zuen kasuan esango nuke, inkluso hor, YouTubetik hartu dituzuen irudi hoiekin, beldur hori edo emakume horren testigantza horren balioa ikuslearen buruan intentsifikatu egiten dala, ez? Ze ikusten ditugu, gizonak YouTube-en esplikatzen, ez da, nola ies egin etxeko egonaldi horri, eta benetan efektua, nire gain behintzat, efektua oso bortitza eta oso gogorra zen, ez da, nola bururatzen zaizue horrela montatzea pelikula. Bai, bueno, berez, claro, historia guk irrati grafi gisa definitu dugu, ba berez irratien entzundako elkarrizketa batetan oinarritua dagolako, ez? Eta hain zuzen ere, elkarrizketa horretan atentzioa deitu ziguna, hori izan zen, beldurrezko pelikula bat kontatzen zigula, ba Ziortza Linaresek, ez? Ba izen eta bizen dituen Bilboko emakume batek, berak esaten duen moduan gainera gauza hauek ez dira beti kanpoan gertatzen, ez? Hemen eta euskeraz ere gertatzen dira, eta claro, guk ez genion irratiari ahotsari indarra kendu nahi, ez? Nolabait normalki egiten denaren kontra nahi genuen audio horri edo ahots horri, ba irudiak ba osagarri gisa edo ba funtzionatu zezan. Baina osagarri, bueno, ba zerbait aberasteko zentzu batean, ez? Ez bakarrik ahotsak esaten zuena azpimarratzeko. Orduan egia esan, laburmetrai laburra da. Baina, bueno, bi urteko prozesua eman digu, ba, ze irudi eta nola eta zergatik egin behar genuen lehenik eta ben gure burua konbentzitzen eta gero, ba, elkarrezketa hori nolabait osatu edo ez dakit hobetu edo borobilduko zuen zerbaiten bila, ez? Oran, froga asko egin genitun, molde asko izan ditu pelikulak, ba, izan denera iritsi arte eta, bueno, ezen roia txarren edo izenburu ere hortik ere badator, ez? Berez izenburu asko izan zitun, izan litzake ba hori, Quebrantos jarri genion azkeneko ba musika pieza horrek ere ba Quebrantos izena duelako, baina Quebranto hitzak baduelako arrakala ez duen zerbait edo austura ez duen zerbait, ez? Hor dago kondena quebrantamentua, Quebrantoa berez ez da bakarrik austura fisiko bat, baizik eta bada ere barne austura bat, ez? Eta pelikulak, bueno, apur bat hori ere kontatzen du. Eta bueno, orduan askotan kontrakora ere jokatzen dugu, eta esan genuen, ba, bueno, ba, konplexuak ere gainetik kendu behar ditugu, eta nahoz eta pelikula euskeraz izan, ba, izen burua egokia irutzen bazitzaigun gaztereraz, ba, gaztereraz juntzen, inglesez juntziteken moduan, edo frantsesez. Labur bada, igual gero ez dugulako hartuko, baina ze efektu egiten da den,
Maite Iturbe bera, osea, faktoriako elkarrizketa hori entzutiak, ze hain hurbileko egiten da pelikula me gustos eta elkarrizketa hori, ez dakit, ni neko ez dakit momentuan zuzenean entzunuen egun errota, baina sentsazioa ematen dau, hori entzun da duka ala elkarrizketa hori, hain hurbileko egiten da. Bai, neri bueno, zoritxarrez eta onartu behar dut, nik kotxean indoan hori entzununean eta pentsatu nuen, ez? Ba, ikusi, ba, beste tratu txarren inguruko, ba, beste elkarrizketa bat. Baina batean teknologia zizketan hasi zenean, ez? Derrepente horrek ba crack egin zuen eta derrepente irutu zuten beldurrezko filme batean sartzen gintuela. Eta zuk aipatu duzun hori interesgarria da, zeni ziortzak esaten zuenarekin eta ba tematu nintzen, eta Mariarekin lanean nengoela, beak esan zian, jo, ba, neri atentzioa deitu dit, Maitek, ere nola, elkarrizketa ohiko bat planteatzen hasi, eta elkarrizketa aurrera doan nenean, nola badoan isiltzen, iaia desagertu arte, ez? Eta egia da, ez? Eta gero Maiterekin izketan hori esaten zuen, eske zer galdetuko duzu, ez? Olako egoera baten aurrean. Eta bueno, hori ere, ez, elkarrizketa tzailaren papera ere, nola bai paislatu nahi izan genuen. Bikain. Bueno, Ekain, zure pelikularei buruz be, aitzearen egia, jo, esango neuke, zoritxarrez, gainera, inoz baino, aktualago bihurtu zaigula berriro, ezta? Saharara begira jartzen gara askan egunotan, eta bueno, zu kontatu duzu mutil baten historioa, ezta? Pertsonifikatuta, baina ilustratzen da dena, ba ze egoera bizi daben baita, Saharako herriak, ezta? Euskal Herriaren da Sahararen artean harremanak, bueno, askan urte luzetan badira eta hori, ez? Hemen dagoen mutil batek, ba zela herrira buelta egin behar da baina, ez? Kontatzen duzu zelan sortu zan zuen kasuen proiektua, ze gainera bakigu han errodatzea, ba erraza bestela, ezta? Eta holako proiektu baten ba sartzea ba, bueno, oso argi euki behar dira gauzak. Nik 15 urtekin Zumaian dago Darajli izeneko elkarte bat, eta bertan 15 urteko umiak eramateitu Saharako errefuxiatuar kanpalekuta. Eta ordu nik kasualidades bidaian parte hartzeko aukera izan nun, eta pixkat 15 urtekin ikuste zen unean egoera hori, ba, nire bihotzatan, nire pentsamenduak pixkatan gelditu zean daango jendiakin, ez da? Eta ordu gero nik jarraitu nun, ba, pixkat harreman hori mantentzen, eta konturatze ginean, ba, bertako gazte guztian gan, ba, zehola sentimendu bat, etxipen sentimendu bat, ez, edo identitate galtze sentimendu hori, ez puntu hori, nolabait, ja, etzekitena nunguak zian, ez pixkal labormetraiak hori ere irudikatzeu, 10 urte pasatzituzte Euskal Herrian gero Sahara itzultzea, zer da errefuxiatu erkampamentu baten bizitzean, nola da posible herri bat sortzea errefuxiatu erkampamentutan, eta orduan, konturatze ginean, gazte guztiak basutela hori komunian, ez, nolabait, behaien herria zeintzan, ahaztutzen hasi zitzaiela, ezta? Eta hori oso interesgarri irutzegun, oso gogorra, baina baita oso indartsua kontatzeko, ezta? Eta esan fikzioa, ba, bueno, tratatu etzan gai bat, ze normalian Saharako gai gehienak, ba, dokumentala mitartez tratatzen zian, eta orduan interesgarri irutzegun, ba, fikzio hori eta oroitzapen horiek Euskal Herria eta Sahara lotzeko, eta oroitzapen horiek txikitako gure identitatean sorrera hori adierazteko interesgarria zala, ba, laburmetraia hobitia, oso indartsua zen eta oso bizirik zeon kontu bat kontatzeko, eta ikusi dugu, ba, datorren aste, osea, aurreko astetan segertau dan, ba, Saharako gerra zidala, eta bar, eta azken finean pixkal laburmetraiak bai esplikatzeu gerra hau hasi baino aurretiagoko egoera zeintza, ez, eta zein ahula zen, bai gazte horien egoera, eta baita herri guzti horren egoera, ze konfliktu hori beti dago presente, nahiz, eta ez izan esplizitu. Pixkat hori da, hori zaten hori dira. Edarto. Bueno, Paul, zuk aurkeztu duzu Dardar, beste jaialdi batzutan gainera saritua izan dan pelikula, zorionak alde horretatik, ikusiko dugu zinebileranea sorte berdina daukasun. Esango neuke, bueno, Euskal Kondaira eta Ipuinen mundu horretan, ba, filoi bat aurkitu duzula, ez? Patxi Errementariren historiarekin, bueno, esango neuke, txikitan danok, ikastolan irakurri genuen marrazkietan ikusi genuen historio hori pantailan dira eruan da liburatu gintuzula eta orain beste Ipuin bat, beste Kondaira txiki bat, formatu txikiago baten, laburrean eta batez behin interesatzen zait aukeratu duzun estetika, ez? Zuri baltzera jo duzu zinen mutuaren intertituluak erabiliz Ipuinaren euskera klasikoa ere intertitulu horietan emantenduz estetikoki be, ba, bueno, aukeraketa bereziak eginez, ezta?
Bai, bueno, ez dakit filoia edo, azkenean txikitatik beti maite izan ditudan historiak dira, ez da, hori da, nik kontatu nahi duana da, bueno, ez dakit beste gozat batzuk kontatuko nituzkeen edo, baina hau da, orain buruan eta bihotzean duena, ez. Ta, bueno, ba, errementario ostean, orain urrengo pelikulak ino, azpakizue, azkenean, rodatu nahi nuen, da, beti izan nuen ipuinau buruan, ipuina berez bada luzeago, ez dauka dialogo, ez dauka errima dialogorik, osea, berez ez daola, da oso ipuin tradizionala, Grimm anaien ipuin bat izango balitz moduan, ala Juan Sin Miedo, alako zer, non bi anai daude txola batean, eta agertzen da deabru bat, ez? Eta gero, historiaren hasiera da bakarrik labur metraia. Gero, historia jarraitu egiten du, eta maieran anai nagusia erregeren alabarekin eskondo egiten da. Eta gauza, nik hartu nuen lehenengo zati hori bazeukalako puntu txungo bat, hori oso iluna, eta, bueno, pentsatu nuen hori potentziatuz, eta bueno, bakarrik zatitxo hori hartuta, ba, gauz oso beldurgarria zen historia txiki bat kontatzea. Eta, ba, bueno, ba, beldur hori potentziatzeko, ba, bai formalki, bai, bueno, estilistikoki eta bar, ba, ba, aukeraketa hori egin nuen, gogo asko nuelako mutua, zine mutu bat egitea, lako zautzer, ez, hogei garren amarkako asierako zinea pixkat berreskuratu, eta hori ba, karteloiakin, rollo expresionismo gotiko alemani horrekin, ez, pixkat black metal ere, eta bueno, gauza oso turkulentoa egitea. Gainera, justo oso gogo handia neukan nolako gauzat egiteko, oso gordina, momentu horretan hori sentitzen nuen, hori egiteko gogoan eukan, da, bueno, oso gustora geratu nahi zegia esan. Erto, ezkerrik asko. Eta azkenik gaur ikusi dugun bosgarren pelikula, Ikara, bueno, Beinat eta Leire, zuek kontatuko diguzue, baina, bueno, zuek ere, bueno, formari dagokionez, ba, pixkat aukerak eta berezi egin dozue, nolabait irudiak atzera denboran doaz tarteka, naiz eta kronologikoki ikusten dugunez, ba, baserrian sortutako duela urte batzuetako historia hori gaur egunera pixkat nola iristen dan, eta gero azpimarratuko neuke aukeratu zuen, bueno, abesti horrek, ba, sekulako presentzia daukala, ez da, pelikulan. De hecho, ez dakit, zuek, igual zuzenduko nazue, baina esango neuke lehenengo abestia izan zala, eta gero abesti horren ondoren, ba, pelikula egitea erabaki zen duela, ez da? Ez dakit, ala izan dan edo zein izan dan prozesua? Bueno, bai, parte batetik, bai, egiz izan, nik hori abesti entzun eman ondala urte batzuk, eta sortuztan giru izan zen oso erakargarrixe nonoiz zehoz errintentzu transmitiuteko erabili alne bana. Gainetik guk pelikulan landu nahi genuen gaxe eta hor Bernart Etxeparen hitzak diz Mikel Lauan ahotzaz horra bestixin oso ondo irudikatzen dabe parte baten transmitu nahi duena. Ez, eta hain zuzen bueno, berak pelikulik gure asmu zan irudikatzi zelan desagerpen bat, ez, baserriko lanan eta batez be baserriko emakumin desagerpen bat, ez, generazioi bateko saltun, eta hortxatxik eukan denboralidadik garrantzi handi bat, eta Mikel Lauan ahotzak pelikulako momentu baten esaten den murunez, mendi eta harri, eta hor emoten da saltu iritik, oza, baserritik irire, eta zelan den generazioi bateko saltu oso bizkorra, eta ideala zan bebai, Bernart Etxeparen hitzetan aipatzen den apokalipsi guri, ez, zelan ekarten da ben baserriko lanan desagerpen honek ba, onarte hemen Euskal Herrian naturia zain lotute ondan bizitzin galeri, ez? Eta bueno, egiz esan detaiez jositxe eta simbologizaz betetadan pelikula bata plano bakotxin
eta beharrezko ikusten duen hori oso motzetxi, gure ustez, ba hori baserriko lana eta hori saltu bebai oso bizkorra esan dela. Bai, eta beste gauza bat, altzain denporia zo dut esasunen, zelan aztenan lanuk atzerut duzen morun, baina aldi berin dagarren jarraiko osteasun bat datzanen, berak esan daren punto baten, mendietarri izan da, nien zelan ikusten dan bebai, bera figuri ja baratze baten, baina irixin, ez? Osa, hor txetxen dago, apurketi morun da, hori jazten da batzea, be, zango jarraiko osteasun kronologiko bat. Orduan, hori atzera denporalia diemoten da, nabe bai da lote, hoxe, oza, harintxasunaz, ez, zelako harina ia bazen hona xe momentu, nabe bai, hoxe kontako. Mm-hmm. Efekto berez izi ikuslien gan behar sortzen dago, ez, denporaren kontraste horrek, efekto berez izi. Bueno, eta ba, bueno, denporia aurrera doia, bai nahi neuke zuen gain beste galdera bat jarri dan hori, ba esan duguna, ez pixkat dana normalitatearen barruan egongo balitz, ba oin igual lekitxoko zinearetuan egongo ginateke, hango ikusleekin hau kontatzen, ez da? Baina ez da ala, eta bueno, esan duguna, beste posibilitate batzuk irekitzen ditu honek, eta da, ba bueno, Euskal Herriko edozein etxetan egon aldirela orain ba, zuen solasaldi hau entzuten, ez da? Beraz, egile modura eta pelikulak egiten dituzuen pertsona modura, sortzaile modura, ba, interesatzen gait jakitia, ez? Ea honek ba, ikusten modu zuen publiko zabalago batera iristeko aukera zabaltzen da ben, alako formatu bat bueno, aurrerantzian lantziak, zelan ikusten dozuen. Batez be, kontutan hartuta Euskal Herrian behintzat, esango neukenik, film laburren ba, zirkuituak oso urriak direla, ez? Eta publiko orokorraren gana iristeko pelikula hauekin, ba, oinarte edo festivalian ikusteko aukerak, hainbat festivaletan, festivales berdinetan ikusteko aukera euki behar izan dugu, edo ba, zinean, zine pantailan, zine komertzialean eta telebistan ba, aukeran dirik ez dagolako, ez da? Nahi baduzue ordena berdina jarraitzen dugu, baina momentuan nahi baduzue ba, Ander, zeu hasi, eta beste hau nahi baduzue dozein momentutan ba sartu aurrera. Baina, ber, bueno, zut zerbait egiten duzunean, azkenean beti nahi zituztea, eta kondizio hori binean, eta beti eta burruka bat. Eta justo non ikusitazen ziarriak, inoren ikusten hau zabatzeko asko zuzenako izatia eta eta horren bere etxia eta azkartan eta horren eta horren eta eta oso ondo entzuten, Ander? Ez, bueno, igual... Justo, behitzen ez idia, mobila, ondo entzuten da behin. Oin bai. Ez da, justo pentsatzen egin zan, oentxe bertan justo, bai horretan eta bai pasaian, ondo entzaten bi herritan egiten dute jaialdia, eta beti koinziditzen du zine bilerakin. Eta inguruan dira denak bateak, eta askotan zain izaten dena, dena ikustia orduan. Nik eskertzen dut olako gaur horrein egun hau terartu guten enpatxua ikusteko aurten euskera zeketan egin ikustia. Eta gero, hori, pandemiakin bazinea ezin diakune festivalak ezin dia normal egin, baina filminekin kombinatuta aurten ingiz bineo festivalei jautan. Hori eskertzen dut zen zaila, jebilara hartzen horan aleku askotan zuzten. Orduan, bueno, kanaiak aldatzen dira, eta goiekin aldatu berdea. Mm-hmm. Koldo, zu zelan bizi egoera hau? Bueno, ba, nik nahiko argi daukat. Osa, nire ustez, zinemaldi bat ez da soli... Osa, zinemaldi bat pelikulak ikusteko da, baina elkartzeko ere gunea bada, ez? Eta aukeran, manariago oraintxe bertan, lekeik joregon, hemen horrela egotea baino, ez? Nik uste, online ikustaren aukera osagarri den momentutik ondo da gola. Baina nere beldurra da ezoteen bi urteko modus vivendi bat zinemaldi askotarako, ez? Ba gauza askotarako ere, ba bueno, gastuak merketzen direlako eta hori batetik eta gero bestetik ere eta zuek hemendik aurrera ikusi ahal izango duzu hor lekeition ere ikusi zen ba jendek ikusten dituen online. Zen ikuste asko berotzen zaigula buru honekin, baina nik festival batzuetako jendearekin hitz egin izan dut. Eta ni kristok ez ditu ikusten pelikulak. Esan edet, bapatean dituzu 200 pelikula ikusteko filminen,
baina jendeak ez ditu ikusten, ez? Azkenean zinea ikustea ere badelako esperientzia bada, etxetik ateatzea, ba, kontzertu bat online ikustea bezala edo kontzertu bat zuzenean ikustea bezala. Orduan aukera egotia online ikusteko bai, baina nei amorru moduko bat ere ematen dit, ba, filmin jaunak, ez? Ba, kriston dirutza egitea honen kontura, ez? Ez dakit, ba, ni igual gauzagoetako nahiko emisa naiz, baina ba, bat arteka, ez, ariz, ba, Paulekin topo egiten dut normalki zinemalditan, ez, orduan, ba, ba, ura besarkatzeko aukera bakarrik izaten dut, ba, han edo hemen ikusten dudanean. Eta, bueno, hori elitzateke galdu behar, edo, irutze zait gauza batek besteaz dukela kendu behar. Mm-hmm. Bueno, guk zine bileran izenian bertan bebaukagu, ez, zine bilera zerbait egatita, saretzeko, lantzeko eta elkartzeko bilgune delako, eta gure esperantza behintzat antolaketan gabiltzan noiena da, urrengo urtean, bai ala bai, aukera baldin badako behintzat, berrartzia sekuesasuna ez presentzialki festivala, eta gero baloratu onlineko hau ba, osagarri bezala izan aldan, eta beraz, ea ba, suerti daukagun eta egiteko aukera daukagun. Ekain, zure kasuan, zelan bizi duzu egoera hau? Bai, bueno, biak esan duten erdian pixka talde batetik gauza honak, Banderrek esan duen modura, ba, igual Sevillako jaialdiko laburmetraien bat ikusteko aukera dakazu filminen, edo beste laburmetraien bat, baina bai, Koldok esan duen moduan galtzea, berotasun hori, edo sinemak elkartzeko emate gaitun, ba, ba sentsazio horiek, ez da, aurpegitara begiratu, eta laburmetraia ikusita, pelikula ikusita gero sortzean sentimendu horiek, ba, pixka galtzea, eta alde hortatik, ba, bueno, uste pandemiak, ba, bai eragindula negatibok izentzu hortan, baina, bueno, baita ere demostratu du zinean daun beharra, ezta? Ba, mundu guztia berrasmatu da, hasi dira jaialdiak, filminen eta bar, eta bar, eta bai zentzu hortan, ba, bueno, behar hori bizirik daola eta bizirik daun bitartian, ba, aurre jarraituko dugu. Mm-hmm. Paul, zuk zelan bizi duzu? Zuk gainean, bueno, zitxezen be egon zara, ezta? Bertan egoteko aukera ukizen duan, zelan festival handiago baten, eta, bueno, erreferente dan festival baten, orain berriki egoteko aukera ukizu, zelan ikusten duzu zuk? Bueno, ba, nabaritu zen, ez? Zitxez, bueno, zinemaldian moduan, Donostiko zinemaldian moduan, ez? Normalizan da hor, elkargune bat, evento handi bat, eta ba beldurrarekin joaten zan jendea. Ta bueno, askoz, o sea, ere jende askoz ere jende gutxiago juntzen da. Bueno, ospatu egiten da alden moduan, zatuzu ez dakiz zer hobeto ospatu edo ez ospatu, niretzako hobeto da ospatzea presentzialki, baina bueno, gauzak daude moduan egiten ari zarete eta bueno, o sea, zorionak lortu zuenagatik, ez ere, osea, guk behar dugu azkenean bestela aurten gure laburrak ez ziren inon ikusiko, eta azkenean guretako beharrezkoa da. Baina bai, oza, guztiek nik uste denok gaudela, denok pentsatu dugula berdin, baina, oza, ona dela digitalki egotea, baina hau, azkenean nik uste dela joera inevitable bat, guztiaren txako. Oza, ja, inkluso, ja inore jende gutxi doa merkatura edo, gazta bat erostera, onlineen Amazonen erosten duzu, ez? Horan, oso, oza, beldurra ematen dit, hau, joera bat izan da, justo, espazio hauek, normalean diren, beti izan diren, espazio batzuk, ba, pixkat independienteak, ez, ba, hori ere galtzea. Horan, nik uste dut, kasu honetan, pixkat ikmar dugu kontra borroka. Oza, ikmar dugu, oza, joera bat izango da, seguro. Ba, nik uste justu egin margula kontrakoa, ez dela galdu ingo dugu, seguro. Mm-hmm. Mm-hmm. Ta, Beinat eta Leire, zuek zelan ikusten duzu, Nik ikusten duten ara, bai, onai formatu baukela beran alde honak, daia komentazu ez baino iso, esatzenin, pantaila dotek kondenaten gatxu, bakardadea neurri baten, nire ustez ez, ze, ez da bardine, bai ikusle morunero, bai sortzaile morunero, dana dalako espazio batea juti nun, inguratu zezen beste jente bateaz, nun hori harremana amendik kanpo gehatzen dana, sortzen dan, ez? Osa, ez tan bakarrik pelikulin ingurun berba etxi, osa, ikusle morun berta, osa, berta juti ez tala bakarrik zinean u pelikula bat ikustean, sino horren hartzin dan guzti, ez? Eta uste dut, online formatuk eta honek
Oxe, bakardadea kondenaten gatxule, beste behin. Neurri baten. Beinat, zerbait gehiago gehitzeko? Ba, egon. Nik gehitzeko... Gehitzeko iso ez, bai, ikuspunto desberdinak ikusiriz, eta nik konpartitetxuaz, neure bihurre motezta, bai zini eta beste esparru batzuk normalizati eta galtzi pantaila baten aurren ez. Eta ba, bihurre motezta gerua eta geixoa gazela ditxute ez, honeta, eta zoom zabaldu eta hemen berbatxea pantaila baten aurren ez. Eta albuko gela negoti beste bat, zukaldatzen, eta tabako txeberan gelan sartuta. Eta, ba, bueno, neurri baten aldan egin eta aldan hain birde, bizik mantenuteko, baina gero helburu argi eukitxe, ez, izango zala buelta etxi, ez, presentzialea eta salea eta espantaia. Bueno, Erto, ba, esan dut zuetena, guk oso argi daukagu, aipatu duzuen hori baitza, eta beraz, bueno, egoerak ahalbidetzen daren momentuan bertan, ba, lanean jarriko gara urrengo urteko edizio hori, betiko modura zine aretuan, elkargune eta bilgune izango dan, ba, zine bilera bat izateko. Beraz, ba, espero daigun, zuek zeuok be, beste lanen batekin, edo ikusle modura, ba, bueno, bertan ikusteko, eta koldo esan den modura, ba, besarka demoteko aukera hori eukitzia, eta besterik ez, gure partetik mila-mila esker benetan, bakite alegina naizte etxian egon, bueno, ba, eskatzen daue honek bebai, eta ba, gutzako plazer handi bat da, ez, zuen pelikulak proiektatzia, jentearen bueno, eskuipintzia, baina zuen hitzekin gozatzia bebai, ez, zuen esperientzia hori jasualizatia, eta hori da benetan ba, betetzen gaituzena, ez da? Beraz, ba, bueno, ez, Ekain, Leire, Beñat, Paul, Ander, Koldo, Mariari bebai eskuminak emon, Koldo, eskerrik asko benetan, eta bueno, ba, esan dakua, ia urrenguan, ba, presentzialki ikusteko aukera daukagun, eta etxian dausenari, ba, besterik ez, gogoratu solasaldi hau bebai eskegita geratzen dela lagunen artean partekatu nahi baduzue, oso oso interesgarriak nahiz eta lagur izan behar dan, ba, esan dira zela irudipena daukat. Eta zinebilera.eus horretan, bihar etzi proiektzioekin jarraitzen dugu, beste ekitaldi, itzaldi, solasaldi interesgarri batzuekin bebai, eta gaur ikusi dugu zen bost pelikula hauek bostkatzeko aukera bebai, zego horatu, ba, bueno, aurten EITB publikoaren saria, ba, etxetik edo pelikularen ikusleek eurek, ba, bostkatutakoaren arabera ere banatuko dela. Eta espero, ba, bueno, larun batean, elkar ikusiko dugula, pantalla bitartez baldin bada be, ba, bueno, sari banak eta horretan be, igual, berriro elkar ikusteko aukera eukiko dugulako. Beraz, eskerrik asko dan hori, eta bueno, bai aurrengo baten, aurrez aurre elkar ikusteko aukera daukagun. Agur, besarkada bat. Egasko.